Bueno, hasiko dugu kafe osteko bigarren saioa, goizeko bi saioak, lehen esan dudan bezala, utopia eta iruditerian inguruan izango da. Bueno, orain, Alba Garmendiak hitz egingo digu, utopia klasikoa eta berria. Hain zuzen, Alba EHUko filosofia sailean doktore gai da, eta hain zuzen utopiaren inguruan ari da tesia lantzen. Deustuko Unibertsitatean humanitateen gradua egin zuen, eta ondoren pasatzen EHUra filosofia sailera. Atzo Tarragonan egontzen, hain zuzen, gai honen bueltan, beste kongresu batean hitzaldia ematen, eta, bueno, argituko digu pixka bat, utopiaren esanai diferenteak, eta ia zein den guri gehien egokitzen zaiguna, edo gustatzen zaiguna, edo zer esaten duen teoria guzti horrek. Beraz? Eskerrik asko. Entzuten zait, ondo? Ez? Honekin. Bueno, Loreak esan du Tarragonatik etorri nahi zoaintxe nire lehenengo kongresun parte hartze bat inez, inglesez eta utopian ikasketatan punta-puntan dabiltzenen arten. Eta irituko zaizue gaur hemen konfiantzazko giron eta gainean ere amaizkuntzan euskeraz eta lasaiago natorrela, baino asko zurduri gonator. Beti etxekon, konfiantza etxekon onarpena daukeu lehen esten deu eta urduritasuna handikin nator. Baina, bueno, pasatze zaiten. Gaur, goizeko aurkezpenen esan du Xabierrek usteet usurbilgo utopia pentsatzeakon askotan distopia etortzen zaiola edo erresago irudikatzen dula etorkizuneko distopia bat utopia baino, eta oso ohikoa da utopia etorrita diskurso apokaliptiko batzuk edo etorkizuneko distopiak imaginatzea utopiak, baina ematen dunez beti ireko zoriontasuna edo oso aspergarria egiten zaigu eta nahiago deu morbo hortan rekreatu. Orduan, saiatuko naiz, utopia perfektu hoien zentzua, utopia klasikoa izango litzatekena azaltzen, eta horren alternatiba distopia bakarrik izan beharrean utopia berri bat, edo gaur goizen Loreak esaten zunan bidetik egon daitekela. Eta, bueno, asmatzen deten hortan. Hau da jarraituko deten bidea gutxi gora bera, utopian definizioz ohar txiki bat besteik ez detingo, pasako naiz utopia klasikoa deskribatzea eta honi intzaion kritika antiutopikoa kontatzea, eta nola gero, 60-70 hamarkadatan paradigma aldaketa bat etorri zan, eta 68ko maiatza igual eredu jarrita edo, eta paradigma aldaketa hortan utopia ulertzeko modu berri bat ere etorri zala, utopia berria esan diotena hemen. Eta nola utopia berri honek erantzun diezaioken lehen horren aurretik esango dituten kritika antiutopiko hoiei, eta azkenik ondoriotxo batzuk. Utopian definizioaz, etxaldi hause besteik ez dut esango, Sarkis honek deskribatzen du utopia, the good place that is no place, bezala da, leku ona eta ez lekua aldi beren. Eta nola, honen ezaugarri nagusia dan, tentsio bat, egikaritu nahi dan edo desio dan lurralde edo utopia horren, eta horren ezintasunaren aurrean. Eta hori da, denbora guztian utopia zaigarenean, behin da berriro agertuko zaigun ezaugarria. Ikasketa utopikotan bestalde ohikoa da 3 eremu hauetan banatzea utopian nondik norakok, alde batetik literatura utopikoa eta eleberrik jartzen die, beste alde batetik komunak edo komunitateak, eta bestetik pentsamendu utopikoa filosofia, soziologia aldetik askotan. Ni ez nahi sartuko gaur bereizketa hontan, jakin dezazuen bakarrik ekarri dizuet, baina egia da gaurko adibidetan gehienak literatura aldetik ekarriko ditutela, gaurko utopia berriako aukeratu ditutan erreferentziak hor muitzen dielako, ulertzen dutelako utopia literatura bezala bakarrik, baina jakin ez dala hoi bakarrik, segun eta zein galdetzen zaion behintzat. Bueno, utopia klasikoaz edo utopia esan eta lehenengo etortzen zaigun iruditeria hortaz hasiko nahi zoain. Hemen ekarri zuen Thomas Cowlen margolan bat, Arkadia bat irudikatzen duna, eta hemen ekartzen dana da leku idiliko edo paradisiako bat. Eta bertan ikusten die utopian ezaugarritzen duten 3 ezaugarri hauek. Alde batetik, perfektua da, iruditeria guztiontan zerbait
aldatuz gero okerrerako ingo lukelako mundu idiliko, gaitzigabeko leku bat agertzen zaigu, eta zentzu horretan estatikoa da, mundu estatiko bat aurkezten zaigu, perfekzioa hause da, eta ez dauka aldaketa edo hobekuntza posiblerik. Beste alde batetik holista da, eta holista esatean zen nahi dut munduko gizarteko edo ezaugarri guztia kontutan hartzen diela, eta Coulen irudira etorrita ikusten da, erdiparean atzealdean edo templu antzeko bat, eta horrek erakusten digu utopian, kasu honetan Arkadian, erlijioa garrantzizko elementu badala. Beste alde batetik Arkadia izanik hartzaintza dago zentroan, eta orduan utopian ere lana beharrezkoa dela ikusten da, baina lan mota hau. Bizitza intelektuala ere kontuan hartzen da, irudian, uste zuen, eskuinean behan agertzen da gizon bat, makil batekin ez da ikusten, baina irudi geometriko bat iten nahi da, orduan bizitza intelektualan agertzen zaigu, eta noski utopia bat izan da, plazerra edo bizitza artistikoa, kontemplaziozkoa ere agertzen zaigu ezkerraldean, zuhaitz hoien inguruan da biltzanak daudelako musika jotzen dantzan, edo besterik gabe lurren etzan da. Eta bestalde denboran eta espazioan bereizia izan ohi da utopia, askotan agertzen zaizkigulako bi mundu ia loturari gabekoa. Hemen esan genezake 19. mendeko hartzaintza eta hemen agertzen zaigun Arkadia hau bi mundu erabat desberdin diela. Eta literaturan gehien bat, bi munduen hauen arteko lotura edo saltoa kasi magikoa izaten da, edo zeinekin ezin duen bide bat. Orduan zentzu hortan bereizia agertzen zaigu. Eta bereizketa hoi oso argi ikusten deu Thomas Moren lan ezagunen, uharte bat bera dalako utopia, espazioan bereizketa oso argi ikusten da. Utopia klasikoa esan zaizkion 3 funtzio ekarri ditut oain. Alde batetik esaten da kritikan funtzioa izan ohi dula utopiak, eta Thomas Moron lan nahi askotan esan zaio bere garaiko Londres kritikatzea etorri zala, eta bestalde ere bai ohikoa izaten da atzekoz aurrerako mundu alrebesen iruditeria askotan klase sozialak inbertitzen dien irudik ekartzen dituztelako, eta hoien helburua izaten da kritika egitea. Bestalde, iesa eta iesaren funtzioa izango litzateke ameskeriazko mundu batean babestea. Gaur egun gutzako Moron utopia ez da igual, hainbeste iesbide utopia bat ezpada literaturak eskaintzen digun iesbidea, gaurko mundutik aldegin eta literaturan babesten gehan neurrian, baina literaturan gauza izango litzateke eta ez hainbeste utopiana. Utopian iesbideo igual gehiago ikus dezakeu lehen aurretik jarri zuetan Thomas Coulen margolan hortan, gaur batez egoain oporraldiri begirata gaudenetan eskaparatetan agertzen zaizkigun mundu paradisiako edo tropikal hoiek iesbide bat izan daitezkelako, ez bakarrik area juten gehan aste bete 2 aste edo danadalako hoietan baizik eta urte guztian oporraldi hoiei begira igealako. Eta zentzu hortan gaitzik gabeko leku bat agertzen zaigu ere leku hoietan ez da ez pobreziaik, ez arrazakeriaik, ondartza perfektu paradisiakok die, dakigun bezala errealitatetik oso urrun, baina iesbide funtzioa hori izango litzateke. Eta bestetik egikaritzan kontua motz esatekotan izango litzateke utopia perfektu, holista eta bereizi hau bere horretan imitatu nahi izatea edo programa politiko bat bihurtu nahi izatea. Eta utopia egikaritzea hau bakarrik bezala ulertuta etorri da kritika antiutopikoa. Kritika antiutopikoan pertsonaia ezagunenetako bat Karl Popper izan da, eta honek esaten zuna da, hau ere oso motz, lehenengo helburua zehazten dala, edo utopia, edo ongi gorena, perfekzioa, norbeak nahi duna jarri hor, eta ondoren, ongi goren hortara iristeko bidea ezartzen dala. Eta noski, ongi gorena utopia hori izanik, helburu hori baino horren gainetik beste zer egon ezin daiteken ez horra iristeko bide guztia justifikatuta gelditzen diela. Popperrek esaten zuna zan, besten arten, gaurko belaunaldia biharkoaren izenean justifikatzen dela, edo taldearen izenean askatasun individualak desagertzen diela, etorkizuneko askatasun, balizko askatasun baten izenean inposaketa onartzen dela, eta noski utopia ezinezkoa danez, hau guztia behin eta berriro errepikatzen da, utopiara
heltzeko helburuarekin, baina ezinezko bat denez, hori. Popperren kritika ideologiko bat zan, Sobietar Batasuna kritikatzea zetorrelako, eta Popperrek egiten zuena zen, Sobietar Batasuna identifikatu sozialismoarekin, hau aldi berean utopiarekin, utopia ere irreala edo fantastikoa zen guztiarekin, orduan, hauetako edozein aukeratuta denek totalitarismora eramango gintuela esaten zuen. Diskursoa modu batean edo bestean barneratu dugula esan dezakegu, ez ziur asko zentzu ideologiko berdinean, baino sozialismoaren porrota eta utopia guztien amaieran diskurso bat oso ezaguntzaigu. Eta bide hortatik etorriko da paradigma aldaketa hau. Utopian desilusion horren aurren beraz, iraultzan izenean egin daiteken sakrifizio guztia alde batera uzten da. Izan dezakegun gizarterik onena hau da, eta alferrik da orduan balizko hobe baten alde, norbere burua sakrifikatzea ezinezkoa delako balizko hori ere, eta beraz ez dago aldaketa posiblerik, ez dago utopia posiblerik. Hau da, estatukuaren utopia edo. Eta beraz, zoriontasun kolektiboa lortu ezin da gabiltza, eta zoriontasun individual batera iten deu. Iazko Usurbilgo kurtso hontan bertan irakurri dute jakinen IKEA jendea garela loreak eta idurrek artikuloan esan da, hori da, norbere kontsumismo gizarte baten norbere ona bakarrik bilatzen degula. Baina, zoriontasun osoa ere ezin lortu gabiltza. Eta beti zerbaiten falta daukago, dala diru falta, edo dala maitasun falta, edo dala denbora falta. Eta orduan esan genezake antxietateak edo nezaugarritzen gaituela, bai individu gisa edo bai gizarte gisa. Eta hau irudikatzeko ekarri dut Apocalypse Now filma. Justu daolako 1979ko Vietnamgo gerran kokatua, gaurko 1978ko maiatzan beste aurpegi batera gusten digonek. Eta filmak irudikatzen duena da, estatukuaren utopia edo zoriontasun individualan hori ilusio bat dala. Eta barbaridadea edo horrorea barnean daramagula eta ez da hola inolako salbaziorik, salbazio individuala ere ez dagoela. Puskatuta gaudela, modu batean antxietate horrek iradokitzen zigun bezala, eta noski hor utopia posiblerik ez dago. Filmean zehar entzuten den kanta, The End kanta oso ezaguna aintzana, The Doorsen uste dut, bereziki esanguratsua da izenean bertan daramalako amaiera, eta nihilismo baten gorazarre badalako kasi. Film hau dago oinarrituta Joseph Conraden Ilunben bihotzean bezala itzulidan liburu hontan. Eta hemen aurkezten da Londresetik Kongorako bidaia bat, hasiera batean kontra jartzen dira Londres zibilizatua eta Kongo barbaroa, baina irakurlea pixkanaka konturatzen juten da zibilizatu hori ere barbaroa ez ote den. Eta Apocalypse Nowen zentzu beretsuan azkenean. Desesperantzaren irudi hauen aurrean, hasten da iraultzan sinisten, hasten den edo jarraitzen duen sujeto berri bat sortzen da. 60-70 urteetan. Konraten liburuko azalean ikusten den indigena arkudun hori, pasatzen da kasi eleberriko objektu exotiko bat izatetik, sujeto izatera, idazle eta beste bat irudikatzen du horren aurrean. Ohikoa da, batez ere literatura aipatzen da kasu hauetan da, literatura ohikoa da mundu kontrakoen munduen irudikapen bat. Eta aurkezten dira mundu barbaro bat eta mundu zibilizatu bat edo landa eremua eta hiria edo gizonen mundu bat eta emakumeen beste bat, zentzu hortan dijoaz literaturako adibide asko. Moilan autoreak esaten duenez periferiako sujetuak izango dira utopia berria hau idazten dutenak, eta periferia boteregabeko lekua izanik, utopia imaginatzean botere harremanak birpentsatzen dituzte, eta boteretu edo prozesu horretan boteretu edo ahaldundu egiten dira. Esan bezala orduan, 3. mundukoa da sujetu hau, baina ez 3. mundukoa bakarrik emakumea ere izango da utopia berri hauen sujetu, eta jada emakumea ez da izango Cowlen Margolanean agertzen zitzaigun kasi paradisuko objektu edertzaile bat gehiago pasako dalako bera margolanak egitera edo bera utopia berri hauek sortzera. Beraz, ondorio bezala, utopia berri hauetan utopia klasikoa, mundu bakeetxu eta perfektu hori ez da balio,
eta distopia bat da sujeto berri hauentzat. Euskal Herrira begira jarrita, 78ko urte hauen bueltan, antzeko egoera aurkitu dezakegula esan daiteke erreferentziak berak ere hirugarren mundutik zetozelako Franz Fanon etortzen zain niri gogora, eta identifikazio bat ere ematen zalako barbaro indigena hau, eta euskaldun, baserritar, arlote hau ere barbaro nolabait hoien artean. Eta hor ere idatzi zen nolabait utopia berri bat. Hala ulertzen dut nik behintzat, Lourdes Otaegi Imaz irakurrizkiotan pare bat artikulotan, Bernardo Atxagaren Etiopiaz esaten du, eta ikusten da, nik uste horren aipu honetan, luze xamarra da, baina ondo ikusten da, hemen diapositiban dituzen bi zutabeak, alde batetik mundu postmoderno nihilista, eta bestetik utopia berriak ekarri dezakeen argia edo. Hau da aipua. Imaz hasten da esaten modernitatearen kritika eta honek eragindako krisi horretan kokatzen dela Etiopia, eta beraz ez dela utopia moderno bat, zentzu moderno hortan. Baina esaten du, alabaina, krisi horren ondorioz erakusten duen jarrera ez da jarrera ludiko eta lasai hutsa ordea. Aitzitik, galderak luzatzen dizkio bere buruari, errealitatea kritikatzen du etorkizun hobe baten aldeko ahalegin utopikoan, eta gizataldea du erreferentzia. Hau da, nihilismoari kritika bat egiten dio eta utopia bat kontra jartzen dio horri. Jarrera aktiboa hartzen du, errealitate etxigarria eraldatzea helburu duena. Baina berehala etorriko nezatera praxia oso garrantzitsua izango da utopia berri honetan. Ez dago ukatzerik, gizaki modernoaren nia eta indibiduotasunaren ahultze prozesua, metafizikaren azkena eta nihilismoaren garaipena batzuk besteekin konektaturiko fenomenoak direla eta liburuan badu islapenik. Alabaina, ez dago Etiopian amore emate edo etxipenik. Euskal literaturak, euskal gizarteak badu utopia bat gauzatu beharra. Bere garaiko bizitzari heldu eta bere ganatzea dagokio. Eta bizitza hori, bere hitz propio eta bere nortasun beti ukatu, beti baztertu, beti mendera ezinaz esatea. Kasi hemen utz nezake aurkezpena, aipu honetan jasotzen dalako utopia berrian funtsa, batez azkeneko esaldi horietan. Da, menderatua sentitzen dan sujeto baten diskurso bat, baino distopia baten gelditu beharrean zerbait alternatiba bat plazaratzen saiatzen den sujeto hori. Hor dituzue erabilituten, utopia berrirako erabilituan erreferentziak inork, nahiko balitu. Etiopia hitza izena bera ere ez da kasualitatea, 78an Etiopiak irudikatzen zulako gosetea eta miseria, eta askotan esaten da Etiopia izenak utopiak ukatzera datorrela, hitz joko baten bidez. Nik esango nukena da utopia klasikoa kritikatzera datorrela eta utopia berri bat esan nahi dezakeela. Lehen bezala, ezaugarriak, modu batean utopia klasikoari jarritako ezaugarri berak dira, baina beste zentzu bat hartu dezakete. Azkeneko bitatik hasita, utopia berria ere holista da, gizarteko eremu guztia kontuan hartzen dituelako. Ez da baztertuen politika konkretu baten defentsa bat, gizartearen ikuspegi oso bat da. Bestalde, bereizia da denboran eta espazioan, batez ere literaturan daude hemengo adibideak eta askotan deskribatzen dira beste leku edo beste denbora baten dauden mundu utopiko horiek. Baina, bestelakotze horren helburua hausnarketa bat da. Ez da utopia klasikoan kontemplazioa izan daiteke gehiago eta hemen hausnarketa da lehenesten dana. Eta askotan gainera protagonista bi munduen artean aurkitzen da. Lehen esan dut, literaturan behintzat utopia klasikoan protagonistak aurkezten direla gaurko mundutik utopiko horretara bidaia kasi fantastiko imposible bat inondoren, eta hori bihurtzen da hitzakia utopia deskribatzeko. Utopia berrian bidaia hori da zentroa, bera ez hainbeste utopiaren deskripzioa baizik eta bidaia edo pauso hori. Eta beste alde perfekzioa, irudikatu daiteke utopia perfektu bat, utopia berrian. Baina, esan bezala, perfekzio hori ez da helburua. Inglesez esaten da blueprint, utopia ez da plan edo proiektu bat. Eta gainera hasieran perfektuak eman lezaketen munduak, pixkanaka eleberrian zehar gatazkatsu agertzen dira.
Sarkisonek esaten du utopia perfektu batek politikan eriotza ekarriko lukeela, ze jada, Cowlen iruditeriak gogoan, jada perfektua dan mundu baten ez dago aldaketa posiblerik, ez dago zer eztabaidatu perfektua dalako. Eta utopian orokorrean esaten du Sarkisonek politika beharrezkoa dela. Lehen pauso hortan, gaurko mundutik biharko mundu horretarako pauso hortan, elkarrizketa bat lehen etxi behar delako eta politika bat esango digu Sarkisonek. Eta eztabaida horrek gidatuko digu utopia berrira. Utopia honen helburua da orduan, bide edo pauso horren inguruan hausnartzea, eta hausnarketa bat horren bidez kontzientzia bat sortzea irakurlearengan kasu honetan, eta kontzientzia horrek eragitea imperatibo moral moduko bat praxi baterako. Helburua ez da utopia, Tomas Mororen utopia eman dezagun hori bere horretan kopiatzea, baizik eta horren inguruan hausnartu eta prozesu horrek eramango gintuzke praxi batera. Horregatik esaten da, prozesuan dagoen utopia irekia dala utopia berria. Prozesuan dago bidean eginean egiten doalako, ez daukagulako aldez aurretik ezarritako helburu bat, eta irekia da amaiera irekia aurkezten zaigulako batez ere eleberri hauetan. Bukaera askotan izaten da protagonistak hartu dezaken etorkizuna izango da protagonistak hartuko duen erabakiaren araberakoa eta ez zaigu aurreratzen zein izango den erabaki hori irekita gelditzen da. Hau behar bada hobeto ulertu daiteke adibide batekin utopia berriaren kontu hau eta ekarri dutena gaurko izan da Marge Piercyren Woman on the Edge of Time eleberria. Eta hemen protagonista ere aurkezten da bi munduen artean. Alde batetik dago 70ko New York distopiko bat, eta bestetik 2137ko Matapoiset izeneko mundu utopiko bat. Protagonista Connie izenekoa bizi da 70. hamarkadan New Yorken. Distopian bizi da, ze geto batean bizi da, emakumea da, mexikarra eta pobrea. Senarra istilu batean hil dute eta maitalea ere kartzelan hil dute. Semea zuen, baino zerbitzu sozialek eraman dute, amak droga arazo batzuk izan dituela esan da, eta Connie ama bera ere ospitale mental batera sartu dute tendentzia violentoak dituela esan da. Eta eleberrian zehar Connie hasten da etorkizuneko Matapoiset horretako pertsona batekin komunikatzen, Lucienterekin, eta Lucientek deskribatzen dion hori da Connieren ametxetako munduan oski utopia bat aurkezten da. Eta da 70ko aldarriak jada zentzua galdu dutenak lortu direlako. Ez dago kutsadurarik, ez patriarkaturik, etxegabetzerik, homofobiarik, arrazismorik, mundu utopiko bat da osorik. Baina pixkanaka konturatzen da Connie eta irakurlea ere, etorkizun hori 2137ko Matapoiset, ez dela etorriko den etorkizuna, baizik eta etorkizun posible bat. Eta etorkizun oraindik eta 70 baino oraindik eta distopikoagoa den mundu hiperkapitalista, klasista eta arrazista bat ere etor daitekeela. Matapoisetera bidaiatzen du Conniek eta hortik bueltan ospitalean egin nahi dioten lobotomia baten aurka altxatzen da. Eta hor gertu bukatzen daia liburua. Horrekin ez du noski lortzen Matapoiset horretara heltzea. Baina garaipentza dauka gertatutakoa horren kontra altxa delako, borroka egin duelako, eta saiatu egin delako esaten da eleberrian. Ze zentzutan da orduan utopia berria. Alde batetiko lista da, Matapoiset deskribatzen delako bere munduko eremu guztia kontuan hartzen dituen mundu bat deskribatzen delako azken detaileraino. Bestalde bereizia da, etorkizun posible batzuk deskribatzen direlako ez gaurko mundukoak. Baina, eleberri honen helburua ez da Matapoiset horretara heltzea, baizik eta hori gogoan izanik, Connieren New York distopiko hori aldatzeko esperantza eta indarra ematea. Hori da Lucientek irudikatzen duena. Kontua da beraz, gaurko bidegabekeriei erantzutea ez Matapoisetera heltzeko, ez utopia segurtatzeko, baizik eta bidea bera eginean egiteko. Funtzioetara joan da, hemen ere lehengo 3 funtzio berak, kritika da funtzio nagusia, periferiako sujeto izatean kontzientzia hartze horrek, ekartzen duelako utopia berria egitea horregatik kritika bat egiten dio estatukoari,
Bigarrenik iesa, askotan esan izan da, urte hauetako zientzia fikziozko adibideak izan ohi dira askotan, eta zientzia fikzioak joko mental hutsa direla, edo denbora pasa bat besterik ez direla, kontsumorako eta azkar irakurtzeko egindako liburuak dira, alde hortatik ies bat aurkezten dutela. Eta bestetik egikaritzea, hemen ez dago gizartearen salbazioa ekarriko duen utopia bat, eta beraz hemen ezin da ulertu utopia matapuixet hori, ezin da ulertu programa politiko bihurtzeko zerbait bezala. Eta horregatik Sargisonek esaten du egikaritza baino espekulazioa esan behar genukeela dela utopia hauen funtzioa. Eta espekulazioa bi zentzutan. Ze espekulazioa dator ispilutik, espekulumetik, eta espekularra da orduan ispiluari dagokiona. Eta utopiara etortzen bagara, ispiluan islatzen den beste mundua da utopia berria. Gaurko munduari begira imaginatzen den bat, baina bereizia dena beste bat, desberdina dena. Eta bestalde, espekulatzea da hausnartzea. Teorikoki edo funtsa handirik gabe esaten du hiztegiak. Orduan, utopia berria da, berriaren funtzioa da espekulazioa, ispiluan islatzen den besteari buruz hausnartzea, baina ez teorikoki, ez bere horretan imitatzeko. Nola erantzuten dio utopia berri honek, lehenago Popperrekin esan dudan kritika horri. Honi erantzuten dio ez dagoelako helburuaren izenean justifikatzen den biderik. Zentzua galdu du dagoeneko Popperren kritikak, ez dagoelako sakrifizioaren ideia hori edo aurrez ezarritako helburu bat, ez dago beharrezkotasun historikorik. Eta hau oso argi ikusten da, Joxe Azurmendiren aipu batean, berriro ere Euskal Herrira bueltan orduan, 78aren aurrekari diren 55, 75 urtea ez, hau, esaten du. Izan ere, gazteriaren protesta, iluminatu eta utopista, mundu salbatzaile eta jainkoak daki zer gehiago batzuena, bezala ridikulizatu nahi izaten da gehienetan. Eta ahaztu egiten da, esperantzak eta utopiak oso leku gutxi dutela. Erreboltatua, ez zaio garaipenagatik lotzen borrokari, derrotaren ukoagatik baino. Etxetik negarrak eraman zituen gudariak, ez konkistaren ametsak. Ez dago beraz Euskal Paradisu baten promesa, ez dago ongi gorenaren izenean justifikatzen den bide bat, periferiako subjektu kontsideratzen diren hauen kritika eta ukoa da iraultzarako indarra ematen duena. Honi egintzaion kritika izan da ukazio horretan bakarrik geratzea, eta ekintzarako ezintasun bat bihurtzea. Hau da, estatukoaren kritika bai, baino praxirako biderik ez ematea. Beste modu batean esan da, galdera moduan esan da, baldagon posible alden periferia guztiak eta zapalkuntza guztiak konpontzen dituen utopiarik. Ez dago, eta ez da egon behar. Baina honen aurreko erantzun bakarra ez da desilusioetan eta nihilismo aurretik aurkezten izuen apokalipsis nauen mundu hori, Sargisoneko ni utopiarekin erantzuten dio, ez lekuarekin. Ez lekua dator, ja Ernst Bloch filosofotik, referentzia ez da ikusten, justu hor gainean dagoena da, baina esperantzaren printzipioa lana da, agertzen dana. Eta arek esaten zuen hasieran, guztiaren hasieran ezetza dagoela. Jaiotzen garen momentutik beretik daukagula zerbaiten falta, eta falta hori asenaia biak batera sortzen direla sujetoan. Beste modu batera esan da, gozea eta jan naia batera datozela. Beraz, utopiara etortzen bagara, ukazio batetik abiatzen da utopia, izan zoriontasun falta batetik, justizia falta batetik, bake falta batetik, eta gizakia ezaugarritzen duen impulso utopiko hori izango litzateke aldi berean falta hori sentitzea, zoriontasun falta adibidez, eta horri erantzun bat eman nahia. Kontua da horri nola erantzuten diogun. Eta interesgarriena zentzu honetan ez da, hemen agertzen den galdera honi erantzun bat ematea, baizik eta erantzutearen prozesua bera. Imaginatzen den alternatiba ez da izango erantzuna, baizik eta hausnarketara bideratzen gaituen proposamen bat esan dezakegu. Utopian ez delako bukatzen politika, Sargisonek esaten digun bezala, eta pentsamendua ere ez. Utopiatik aurrera datoz, hausnarketa, kontzientzia hartzea eta praxia. Marx Pirsiren eleberrira itzulita, konik
Matapoiset ezagutu ondoren eta Luzienterekin hitz egin ondoren hartzen du indarra New York distopiko horri aurre egiteko. Hori izango litzateke utopia berriaren funtzioa. Eta horregatik da utopia delako ezetza estatukoari eta ezetza ere utopia klasikoari. Ondorio eta etorrita beraz, utopia klasikoak, biak, noski utopia klasikoa eta ireki berria, biak dira utopia. Hasieran esaten nuen the good place that is no place, tentsio hori eta biak dira utopia, baino utopia klasikoak lan gehiago egiten du, alegin gehiago egiten du, leku on hori deskribatzen eta hori desiratzen, eta egikaritzen saiatuz gero bere horretan imitatuko luke, utopia perfektu eta estatikoa da zentzu horretan, eta utopia berriak, leku ona desiratu baino egin edo sortu egin behar dela pentsatzen du. Eta praxirako beharrezkotasun hori etortzen zaio, periferiako sujeto izateak ekartzen dion kritika batetik, eta bestetik utopiaren irudiak berak ematen dion esperantzatik. Utopia berria orduan ez da geratzen leku onaren deskripzio batean, leku onaren irudikapen horrek eztabaidan eta praktikan jartzea egin nahi duelako. Eta horrek eskatzen duena da noski, norbanakoaren ideala besteenekin konpartitzea eta aldatzeko prest egotea, kontzesioak egiteko prest egotea, edo Sargisonen hitzetan politika bizirik mantentzea. Hau da, ez lekua edo utopia esperantza iturri izan da, lekua, place edo plaza hartzea da kontua, plazan edo espazio publikoan jartzen direlako elkarrizketan nire utopia eta zurea, eta gaur eta bihar adibidez zaintzaz eta ekologiaz ariko garen zentzu horretan bertan. Elkarrizketa hortatik sortu daiteke orduan praxi bat, norbere herriko plaza edo areto hauxe, espazio kritiko eta alternatibo ez ezik, espazio utopiko bat ere bihurtzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Alba, oso interesgarria. Hartuko ditugu minutu batzuk, inork galderaren batekin nahiko balu. Inork ez? Bueno, nik egingo dizu galdera bat orduan. Utopia klasikoak eta berriak eta beraien arteko kritika hori ez da. Eta nolabait bidearen garrantzia aipatu duzu eta eginean egiten dan hori ez da. Eta pentsamenduaren eta praktikaren garrantzia, nolabait politikaren, berriro, ematen do egunero jaiatzen garela zerotik, ez noski, berriro politikara ez, politikan gaude, nahi eta nahi ez, eta baina politika, nolabait, agian zentzu berriz, edo zabalago baten, edo plaza baten jartzaren hori. Zentzu horretan, zuk, eta hori pixka bat aplikatuz gure gaur eguneko gizarteari, euskal gizarteari edo gu bizikaren, zeu bizikaren eremuetara, non ikusten duzu hori nolabait aipatu dituzun balio horiek eta ezaugarri horiek ikus daitezkela halako eztabaida edo mugimendu edo borrokan batean. Identifikatuko zenuke baten bat? Bai, aurkezpenean, entzuten da? Aurkezpenean zehar, aipatut behin baino gehiotan Sargison, Lucy Sargison, eta honek feminismoa eta utopismoa lotzen ditu. Eta zertzu hortan, lotura handia ikusten nuen feminismoakin behakin, eta dekonstrukzioan gauza hoiekin, eta emakumea bera dekonstruitu, eta balizko gizarte feminista perfektu horretan, utopiazari garela, leku hortako sujetua zein dan, ezin esan dezakegu aurretik ez bidean eginezkoa zelako, eta zentzu horretan feminismoan ikusten nuen lotura handia, eta iazko jakineko Usurbilgo
liburuxka irakurriz, behin eta berriro ikusten ditun lotura horiek, orduan hor ikusten dut lotura zuzenena. Bai, eta Sarkison aipatu dut, baina Bamerrek ere bide beretik iten duztakit hor ustete referentzia ez dagoela, baina 70. hamarkadako utopismoa aztertzen du, emakumeek egindako utopiak aztertzen ditu, eta nik uste azkeneko argitalpenetan bide hortatik dijoazela gehienak. Alba, eskerrik asko egin duzun hitzaldi politangatik. Popper bakarrik, aipatzen duzu nolabait Popperren kritika antiutopikoa, ez? Baina, karo, nire galdera da, eskerrean bebai, eskerreko pentsamenduan bebai antiutopikoa daude, ez? Azken baten, Engelsek idazten duenean sozialismo utopikoaren antibiuri horretan, Marx eta berak eurek ez dute aurreko sozialista horiek utopikoa zinez, gu zientifikoa dute. Nolabait, zeintzuk ikusten dituzu, ez bakarrik liberalismo antiutopiko eta bestaldean, gure aldean, edo eskerrean nortzuk izan diren zuretzat nolabait antiutopikoak. Zentzu hortan asko ez dut irakurri, eta ezin dizut esan zein kritika antiutopikoen izenak ezin dizkizut esan, baina noski ondiela eta Ernst Bloch aitu naiz gehien bat irakurtzen eta berak ere erantzuten dio horri. Eta azkenean ezkerretik ere indan kritika askotan izan da utopia klasikoa bezala ulertuta, mundu estatiko edo perfekto edo zea bat, eta hori gaurko errealitatearekin edo praxiarekin loturarik gabe bezala ikusten dalako. Eta Blochek esaten duna da adibidez, badaola etorkizunean balizko utopia horren helburua gorde behar degula, baina horrek ez gaitula jaimat edo aberria deitzen dio modu batean horri, eta aberri hori gogoan eukitain behar degula eguneroko iraultza. Eta utopiaren helburu hori gogoan eukita, eguneroko lanak bakarrik eramango gaitula utopia horretara. Orduan, Blochen modu batean lotzen ditu marxismoa eta utopian zentzu hori. Orduan, ez dizkizut esan kritika antiutopika zein egiten duen, baizik eta horri ze erantzunen baten dion Blochek balio baldin baizu. Berixe. Euskararen munduan, euskararen berreskurapen movimentu sendo bat, jarri izan martxan 70 inguru horretan, ikastolak, gau eskolak, edo helduen alfabetatzea, komunikabidea bebai, euskararen karteak, eta hainbat, indartsu. Nire ustez, movimentu sozial indartsua. Nire ustez, gero, bagainberan joan da. Eta gaur egun baldauka, o baldago movimentu hortan, utopi berri bat antzemateko edo zantzuak edo zer esan leike horri buruz, zerbait esan leike? Ni euskal kulturan ez naiz inolare aditua, baina gaurko honek beak erakutsiko luke badaola gutxinez potentzial bat utopia hortarako, ez? Azkenen, lehen esaten un Blochen bide beretik, utopia bat izango da baldin eta jendea baldin bada hortan borrokaiteko edo ideal hori gogoan zerbait egiteko. Hemen badao komunitate bat, UEUren jakinen bueltan ondaitekena, euskerak lotzen dituena eta euskal kultura baten alde lanean badabilena. Orduan, areto bola beteta egoteak erakusten du hori. Nik lehenengo hori zoriontzea ere, plazer bat izan da zuen zutea, eta egin goizut, agian ez dakit galdera badan edo... Piskat, nola ikusten duzu, ez? Alde batetik literatura erabili duzu, zientzia fikzioaz aditu zara, eta gero zan duzu, ez, nolait Loreak egin dizun galderari erantzun ez feminismoa ikusten duzula, ez? Momentu honetan,
zenolako lotura egite duzu feminismo eta zientzia fikzioaren artean, edo nola aztertzen duzu, ez? Bai feminismoak zientzia fikzioari egin dion ekarpena, eta hor ditugu, ez? Zientzia fikzio feminista, ez? Orain pixkat, Ursula K. Le Guin hildela, eta pixkat berreskuratzen ari dena, eta aldrebez, eta zenolako hausnarketa egingo zenukezuk harreman horren inguruan? Nik irakurri detenangatik oso aldeko ikuspegia irakurriet, eta askoz gehiago ez, Sarkison bea batez ere, eta Tom Moylanek ere iten du alde hortatik utopia kritikon zea bat. Eta nire hausnarketa edo ez dakit, hausnarketa edo hainbeste eskaini dioten, baina iruditzen zait zientzia fikzion bidez, eta feminismotik egiten den zientzia fikzion bidez, etortzen dela utopian ezaugarritan esaten nun bestelakotze hori, eta beste mundu batean, beste denbora eta espazio batean, imaginatutako mundu horietan, gaurkotik bereizten gehan neurrian, askatasun askoz gehiago ematen digula, sujetoa bera, pentsatzeko, irudikatzeko, edo eztabaidan jartzeko, eta sujetoa zedik garen noski, emakumea edo, asterisko horrekin emakumea ez, hori pentsatzeko, dudan jartzeko, eta zentzu hortan ikusiko nuke askatzailea modu batean zientzia fikzioa, edo utopiare, ez da badago utopia zientzia fikzioa zertan zeren barruan, alde hortatik ikusiko nioke lotura eta balioa modu baten. Kaixo, gala, eskerrik asko lehen da bizi. Justu lotuta zera Martake aipatu dizunarekin, eta zuke hitzaldiaren hasieran indezun gogoetarekin, Xabierreke lehenago distopiaren inguruan edo esan dunari buruz, nire kezka bat, azken aldian buruan asko dabilki dana da, ez? Eta da, denok seriofilo garen honetan, eta nolabai bizitza sozial normalizatu xamarra izateko, hainbat serie ikusi behar dituzun honetan, distopia zaparrada baten gaude, ez? Esaten zenun, edo indezun gogoeta da, badirudila zaleagoa gehala, ez? Zoritxarrenak, zorionenak, baino. Ez aldago horren oinarrian baita ere disiplinatze, ohartarazpen bat daukagunik eta egoera onena daukagula. Hau da, fikzio horren guztiaren atzean ez ote dago oso mezu ideologikoa eta batez ere oso iruditeria ideologikoaren eraikuntza, ez? Eta batez ere gure desioetan asko eragiten duna. Bai, erabat ados. Eta askotan distopiari tradizionalki ez dakit esaten zaiona da kritika bat iten diola gizarteari, orduan kritika da neurrin ona dala pentsatu dezake dudan jartzen digulako daukaguna, baina azkenen alternatibarik ere ez du plazaratzen, eta hori da utopia berriakin daun desberdintasuna, eta alternatibaik ez plazaratzeakon esaten diguna hoxe, estatukoan utopia bat aurkezten digu, etorkizuna okerragoa da, hasi que disfrutatu gaur daukizuna, eta bai, ados. Hemen utziko dugu, Alba, eskerrik asko. Eta orain Edua Podaka goizeko azken hitzaldia emango dugu. Edu EHUko irakasle eta ikerlaria da, soziologian. Eta, irakurri izan dizkiogu gauza ugari azken urteetan, jakinen ere bai. Eta, iruditeriaren ikastaroa honen izenburuan, iruditeri berrien bila, iruditeri hitza, imaginarioa, hain zuzen, edukin, kontrastean sortutako ikastaroaren bigarren partearen titulua hortik etorri zen, ez? Nolabait eduk esan zigun, utopia hitz egiteko iruditeria hitz egin behar da, ez da. Berak orain emango digun hitzaldia, uste dut goiz honetan aipatu da behin eta berriz, edo behin baino gehiagotan, eta da nolabait praxia eta pragmatismoa eta utopia, ez? Beste modu batea esan da,
erradikaltasuna eta pragmatismoa nola ezkontzen diren edo zer gertatzen den horrekin, ez da? Aurkeztu zaitut edo. Zure txana. Eskerrik asko gura nahi dut. Bueno, egia esan iruditeria dena astuta daukate. Utopiari buruz, egunon, eskerrik asko dan hori. Utopiari buruz hitz egitera gonbidatu ninduten, eta orduan nik berehala pentsatu nuen, utopiaren kontra hitz egingo dut, eta pragmatismoa defendatuko dut, eta horretara etorri naiz. Baina, gero aurkezpena, hau prestatzen ibili naiz, eta azkenean nahiko utopia zale atera zait. Baina helburua azkenean hori da, pragmatismoa defendatera etorri naiz. Batez ere, orain atera da gainera, Iñakik aipatu du Marx eta Engels, eta Marx eta Engelsen ikuspuntua hartuko du niretzat, hori izango da nire jarrera, eta haien tesiak edo defendatu, egokituta, moldatuta nahi duzuen moduan, baina azkenean horiei eutzi nahi diet. Nire aurkezpen honek alde bi ditu, bata txarra eta bestea ona, txarra da oso luzea dela, ez du astirik izango, orduan moztu didazue zea nahi duzuenean, edo ordua denean, Lorea, mesedez, 5 minutu lehenago abizatu, eta ona da asko esan da dagoela. Albak ere, nolabait ireki duen hildotik joko du nik, eta gauza asko nolabait esan da daude. Beste batzuk adibidez idurreko orain aipatu dituenak. Ni oso trebeaz naiz honekin, zelan pasatzen da hurrengora. Hemen daukazue zerbait gertatzen da ez da ikusten ondo. Bekoa dago moztuta. Abiapuntu bat behar nuen eta abiapuntua gure egoera da. Mark Fisherrek jarri zion izen on bat, nire ustez, errealismo kapitalistan bizi gara. Errealismo sozialistaren hildotik hartu zuen ideia hori, eta azkenean gure errealitatea ulertzeko eta bizitzeko daukagun modua azkenean nolabait mugatuta dago errealismo kapitalista deitu aldugun paradigma, imaginario, iruditeria, pentsamendu, sentimendu, modu askotara deitu aldiogu, baina azkenean horrek mugatzen du realitatea bizitzeko dugun modua. Atzera egiten baldin badugu, orain dela 30 urte inguru, 20. mendearen bukaeran, zabaldu ziren bi esaldi nahiko, nik esango nuke, programatikoak errealismo kapitalistaren oinarriak zein diren ulertzeko. Lehenengoa oso ezagun, biak dira oso ezagunak eta olakoetan Fisherrek berak erabiltzen ditu liburu horretan. Lehenengoa, Zizek eta Jamesonen esaldi hori, errezagoa da munduaren bukaera irudikatzea kapitalismoarena baino, ez dakit hortan jarraitzen dugun, orain dela 30 urte botatako esaldi bada, eta bestea, Margaret Thatcherri edo egozten diogun, hori, ez dago alternatibaik. Ez dago, hau da daukaguna. Bere momentuan izan zen, kasi hauteskunde lelo bat, gu gara alternatibariko berena esateko, baina gero hortik gutxira bihurtu zen, ez dago besterik. Neoliberalismo, kapitalismoa eta hau, hemen dagoena, besterik ez dago. Horrik kritika egin behar diogu, baina azkenean ikusten dugu hori dela, nik askotan erabiltzen dut hitz hori fatalismo bat. Hau da, orain momentu honetan gure imaginario kolektibo nagusia hegemonikoa, imaginario fatalista bat da. Ez dago alternatibarik, hau da dagoena. Eta horrek ematen gaitu jakina ezintasun kolektibo batera, ezintasun kolektibo batez ere azpimarratu behar da hori, gero esango du zergatik. Eta onarpen batzuetan ohar gabe batera, eta azkenean onarpen hori da sistema eta errealitatearen violentzia onartzera. Fatalismoa, ezintasuna, etxipena eta violentziaren onarpena. Violentzia kasu honetan, askotan esaten dugu, violentzia simbolikoa, estrukturala, instituzionala, berdin zait. Azkenean da, errealitate bat besterik ez dagoela eta ezin dela ezer egin, eta ez dagoela alternatibarik. Onartzen duzunean, onartzen duzu, une horretan, errealitate hori ezartzeko
dagoen violentzia osoa. Eta azkenean hori da, hitz egin da, ez da utopiarik, distopietan bizi gara, distopiek hobeto esan ilikatzen dute gure imaginario distopiez beteta dago, bai, baina azkenean utopia bat badugu, eta utopia hori utopia neoliberala da. Bueno, ona ekarri dute, hau oso ezaguna da, ondo ikusten da, ikusi baino ez dugu egingo ez den zuten. Bueno, ezagutzen duzue pelikula, seguruenera, distopia bat, pelikula hau nik esango nuke, natibo neoliberalentzat, euren nolabait ipuin euren mitoa dela, natibo neoliberalak hogeita bat garren mende honetan jaiotako deitzen diet, baina gu eren nahiko natibizatuta gaude, ez? Hemen ikusten da oso ondo zein den azkenean utopia neoliberalaren mezu nagusia eta horrezagatik ere zein den egitura, ez? Danon kontra. Leia, guztion kontrako leia. Eta leia horretan bakarrik zeure burua sarduratu, hau da, akabatu behar dituzu beste guztiak, joko bat da, baina ez da jokoa, ez da jolasa. Irabazi ala galdu, eta bakarrik zeure burua, baina ez daukazu. Eta horretarako, trebatu behar zara. Bueno, pelikula ezagutzen baldin baduzu gehiago esan daiteke, baina horrekin nahikoa da. Horre ikusten da ezena horretan nola azten den jokoa, nola azten diren elkar hiltzen, nola azten diren irabazteko grina horretan edo zer egiten, nola azten diren, distopia bat da argita garbi, baina aldi berean, gure garaiaren metafora edo analogia oso esanguratsua nire ustez. Ezagutzen duzu, pasako dut. Horazten dira. Nik holan irudikatzen dute, batez ere gazte jendia, nik ikusten dudanean kurrikuluma egiten, ikusten dudanean oposizioak egiten, hau irudikatzen dut. Nik esaten du, gure alaben bizitza hau da. Edo hau izango da. Hori bai, gutxienez, gerlari trebeena neska da. Hori ere esaten diegu alabei. Bueno, pasako dugu, ez? Hemen daukazue oso laburtuta zer den hori, ez naiz hartuko, azkenean esan dudana leia, azkenean konsumo eta gozamena da daukagun helburu hori, distopia neoliberalaren helburu nagusia nork alik eta gehien gozatzea eta horretarako konsumitzea da, eta horretarako ditugu bi bide nolabait, goiko bidea hartzen baldin badugu irudia, estiloa, branding hori kanporatu, publiko egin, jendearen sostengua jaso, eta honela arrakasta lortuko dugu, eta beste bidea, betikoa, errendimendua, eta errendimendurako beharko ditugu finantziazio bai moneta aldetik edo diru aldetik, baina baita finantziazio psikiko bat, motivazioa deitzen dugun hori, eta horretarako etengabe motibatu beharko dira, eta bar. Bueno, zan dudana, distopia bat badugu. Horrein joaten zaitatzera. Bueno, baina distopia horren kontra, lehen aipatu ditudan esaldi horiek sortu ziren garaian, apur bat geroago hasi ziren mundu foro sozialak, eta niretzat oso sintomatikoa dira mundu foro sozial horietan erabili diren lelo nagusiak. Hor dituzue niretzat nahiko mugarri diren 3, lehenengo mundu foro sozialean erabilitzen leloa hori da. Bestelako mundu bat posiblea da. Amaseian beharrezkoa da. Salto bat dago hortan, ez? Eta aurtengoan, hor daukazue portugesez Brasilen ingo da, eta portugesez dago eustea edo erresistitzea sortzea da, eustea eraldatzea da. Erresistitzea, horretara heldu gara, bestelako mundu bat posible den horretatik. Bakoitzak egin dezake bere irakurketa, nik egiten dudan irakurketa bakarra da, utopiatik pragmatismora, hauek ere, utopiatik pragmatismora jo dutela nolabait, eta
horrek neurri batean gure giro politiko-kulturala, hemengo giro politiko-kulturala, munduko giro horrekin batzen edo parekatzen du. Bueno, horren bestez, esan dudan moduan, nik defendatu nahiko nuke antifatalismo bat, baina antifatalismo pragmatiko bat, eta aldi berean utopia zalea. Zer esan nahi dut horrekin guztiarekin? Bueno, lehen ere esan da, utopia betetzerik ez badago ilusio hutsa da. Gauzatu behar da. Eta gauzatu izateko asmatu behar dira bideak. Eta bide horiek ezin dira asmatu utopiaren tokian, kontrakoa. Asmatu behar dira oso erreala den gure distopia honetan esateaterako, gure realitatean. Baina defendatuko dut, orduan, pragmatiko jokatu behar dela, utopiak betetze aldera, eta pragmatismo horrek badituela bi ezaugarri nagusi. Lehenengoa, fatalismoaren kontra gauzak efektiboki egin behar direla, oda, behar ditugula utopia zentzu horiek gauzatu, eta bestetik, hitzaren jatorrira baldin bagoaz, hor daukazue pragmata, bizikontuak, jendearen bizikontu zumeak, arazo materialak, eta horiek ezin dira baztertu, eta kontrakoa, horietatik abiatu behar gara, eta horiei eman behar zaie nolabait erantzun bat. Gaur bihar hemen arituko dira, bueno, hainbat nolabait praxiri buruz, eta hain zuzen oso pragmatikoa dira, eta oso lotuta daude bizikontu edo eta pragmata horiei. Bizikontu, arazo materialak eta bar. Hau da esaten dut, gero nuen esateko, baina esan aldut orain, nik uste dut pragmatismo hitza eta konzeptua eta azken finean politika bera oparitu zaiola eskumari. Eta hori ere kritikatu behar dela, eta eskumak eta eskuinak orokorrean pragmatiko hitza, pragmatismo hitza eta horiek erabiltzen dituenean trampa egiten duela. Eta trampa hori nolabait kritikatzea neurri batean aldaketa alternatiba, eraldaketa iraultza edo olako horik defendatzen duenari dagokiola eta egin behar duen lan bat dela. Ezin zaio oparitu ez pragmatismoa, ez praktika, ez pragmatikoa, ez olako hitzak. Horiek modu zabal batean esan da, ezkerraren ondarea dira. Bueno, hasiko naiz beraz bidaitxo bat egiten, utopia, pragmatismoa eta praxia jorratu nahi ditu, oso egia zan, sakon edo azaletik jorratu aldira, baina lotu nahi ditu hirurak. Lehenengo, lehen esan dudan moduan, eta ez dute, utopia pribatuak baditugu, baina utopia pribatua da hori lehen ikusi dugun hori, lehiatu eta gainditu irabazi eta arrakasta izan. Baina banaka. Utopia neoliberalean, utopia hori betetzea personari edo norberari dagokio eta banaka egiteko lan bat da. Albak esan du lehen eta kontatu du, utopia zar, utopia berri arteko diferentzia hori, ikuste dut ja historia horretan asko ikusten da nola ikasi dugun, utopia diseinu hartzaileak eta nolabait oso zehatzak eta nolakoa izango den, sortu behar den edo sortu beharko litzateke mundu hori erabat zehaztea jotzen duten kontakizunak, liburuak, pelikulak eta horiek, azkenean horiekin guztiekin ez dakit nik, deskonfiantza bat izan behar dugu, eta horiek alde batera utzi beharko gintuzke, eta pentsatu gehien bat modu zehatz gabe batean, ideal utopikoetan, baina ez irudi utopiko zehatz, edo nahi baldin bauzue, programa utopiko zehatz nola sortu eta bar. Hobe hor duan moduan jarrita, ideal utopikoak eta irudimen utopikoari aukera ematea, irudimen utopikoz sortutako signifikatze edo esangura berriak, horiek sortzeari garrantzia emon, eta ez horren beste hori utopia. Baina, hori nik uste dute, Albaka ondoa azaldu duela, fase hori nolabait egina dagoela.
Nik esaten dut beti, hartzen baldin badugu adibidez Morena edo Campanella edo utopia klasikoak, ernazimendukoak edo gerokoak, guretzat berehala bihurtzen dira distopia. Azten gara irakurtzen eta nola hau. Nahiko batzuetan talka egiten dugu, han esaten dutenarekin, karo, ez dira gureak. Garaian garaikoa dira, eta beste garai batean idatzitakoak, guk orain idatzi alditugun modukoak, ez dira izango biharkoak. Baina, aldi berean, ikusten dugu utopia horietan, badagoela zerbait, guretzat oraindik utopiko izan daitekena, adibidez, berdintasuna, justizia, askatasuna, hoiei garrantzia ematen baldin badiegu, badakigu gero osatu behar ditugula, zehaztu behar ditugula, eta batez ere gauzatu behar ditugula gure eguneroko bizitzetan eta gure inguruko eta errealitate hurbilean. Hori da niretzat importanteena, eta ez deskripzio hori literaturan, zineman eta egin beharko dute, eta holan erikatuko dute gure imaginarioa, baina azkenean bigarren horretara, hau da, esangura berri horiek eta esangura guztiak gurariak dira, gurari berri horiek nola beteko ditugun niretzat importanteagoa da. Zein da utopien funtzioa galdetzen diot nire buruari hemen, eta erantzuna azkenean da, zertarako ditugun utopiak pentsatu behar dugu, zertarako nahi ditugu, utopia beti lotzen da aldaketarekin, beti. Eta ilusioarekin ere bai, edo beste modu batera esan da, aldaketa pizteko behar dugun ilusio eta behar dugun nolabait eraginkortasunarekin. Ilusio hutsa sortzeko ez dira, eta ez dira izan behar. Ekimenari, egiten dugunari, zentzua emateko bai. Baina zentzua, ilusio baino lehenago. Ekintzari zentzua emateko, eta honela ekintza pizteko. Eta lehen aipatu da, eskortasunetik, ekintzara pasatzeko behar ditugu utopiak. Zertarako behar ditugu utopiak? Eskortasunetik ekintzara pasatzeko. Hori izango litzateke nire erantzuna. Beste modu batera esan da. Eskortasunetik abiatzen baldin bagara, beti ez gara abiatzen hain zuzen gure nolabait egoera eskor, txar, gure min, gure oinaze horretatik. Batzuetan bestearen oinazetik abiatzen gara, elkartasunagatik edo, baina azkenean nolabait alde eskor horretatik. Eta askotan abiapuntua hor daukazuen hori da, hau ezin da izan, eta beste zerbait behar dugu. Beste mundu bat behar dugu edo beste ez dakiz zer. Bestelakoa behar dugu eta hau ezin da izan. Hau ezin da izan, hau ezinezkoa da. Eta egia da, daukagun errealitatea, errealismo kapitalista hori esaterako ezinezkoa da, ezin da izan. Eta gainera ez hori bakarrik, erakutsi behar dugu ezinezkoa dela. Baina hortan ezin gara geratu. Utopia behar dugu, hau ezin da izan eta zer behar dugu. Zer egin behar dugu, zer egingo dugu, nola jo behar dugu. Bestelako, esan duan moduan, bestelakoaren guraria piztu behar dugu. Hau ezin da izan, baina nola egingo dugu hori. Eta nire mezu bakarra benetan esaldi batean da, hori egin behar da, daukagun egoera eskor eta nolabait errealista horretatik, nik beste modu batea esaten dut, hori sortu behar da, daukagun egoera material honetatik. Hori marxismoaren irakaspen bat baino ez da. Eta hori egin behar da, oraingo sufrimendu, pasio, nolabait, pasio hitza erabili zuen Marxek behin, bitan, hirutan, ez asko, baina hain zuzen aldaketa eta nolabait ekintza eta berak esango zuen moduan praxi iraultzailea sortu behar da, pasio horietatik, pasio horiek gainditzeko, daukagun mundu honetatik, daukagun errealitate honetatik, urrengo urratz bat asmatzen. Ikusiko dugu. Beraz, abiapuntu aurrera. Hemen daukazue adibide bat. Esan nahi dudana irudikatzeko. Adibideak oso txarra direnez, ni beti esaten dut, adibideek mendeko hartzen dute. Hemen daukazue, lehenengo, nik esan dudan gurari edo esan gura ideal utopiko horiek hemen daude bi, justizia eta berdintasuna. Eskortasunetik ideal utopiko zehaztu gabeak sortzen dira, hau ezin da izan, hau injustua da, justizia behar dugu. Errealitatearen analiziz kritiko batetik abiatu beharko ginateke, sentimendua da hau ezin da izan, ezintasunaren edo ezinezkotasunaren eta jasanezinaren sentimendu horretatik urratz bat egin
eta analizi kritiko hori egin, eta justizia eta berdintasuna esateaterako zehaztuko genuke zehaz bide batean ari gara, zehaztuko genuke generoz gaindiko berdintasunean, edo arrazaz gaindiko berdintasunaren kasuan, edo nahi baldin baduzue. Joera utopikoak materializatze aldera, materializatu hitzak dituen konnotazio guztiarekin. Justizia materiala sortzera, berdintasun materiala sortzera. Eta urrengo urratza, adibidez, kasi izan dezakegu programatikoa dela, herriko jaietan libre bizitzeko aleginak egingo ditugu, alegin horiek zehaztuko ditugu, gelakiden artean esateaterako berdintasuna lortzeko ariketak egingo ditugu eskoletan eta barretan. Hemen dagoenak hartzen du zentzua hemendik. Justiziatik, berdintasunetik, eta ideal utopikoa dira, ze azten baldin bagara justizia zehaztu nahian, azkenean azten gara bide honetan. Eta justiziari buruz bakoitzak euki aldu bere irudikapena, bere sentimendua, bere sena, baina ez dakit adost jarriko ginateken. Baina bide horretan adostu behar dugu, zer egingo dugun, imaginario horretan sortzen diren ideal guradi horiek bete alizateko. Beraz, zentzua hemendik dator, baina zentzu hori gauzatu behar da, egikaritu behar da. Eta hori egiten da gure jardunetan. Edo gure, nahi baldin baduzue, jardun egunerokoetan eta gure eguneroko politiketan. Bueno, hemen ikusten da, marra gorri bat jartzen baldin badugu erdian, goitik bera, bueno, marratik bera, hobeto esan, esparru imaginarioa dugu, simbolikoa, eta goian berriz jardunak, egin beharreko jardunak. Bueno, nik uste dut honekin geratzen dela apurbet azalduta esan nahi dudan guztia. Eta azkenean, lotzea hemen goian dagoena eta hemen behan dagoena, hori izan behar dela praxi eraldatzaile, iraultzaile baten lana. Bueno, izan behar dela ez, olakoa dela, esan nahi dut. Beraz, galdera, baldin badalengo galdera egin dudan galdera izan da zertarako orain nola egin hori, eta nola egin gainera holan izan dadin. Hau da, benetan ikus dezagun gure jardunetan zentzu utopiko hori betetzen ari garela, eta horrezegatik ere jardun horiek ikuspuntu horretatik zentzuzkoa direla, zentzua daukatela, eta beste aldetik ikusteko nolabait utopia betegarria edo gauzagarria edo olako zerbait esan genezake badela. Eta fatalismo horretatik iez egiteko. Bueno, horretarako pentsatu behar dugu, lehendabiziko urratza jarri dut hor, urratz gehiago daude, baina pentsatu behar dugu planteamendua beti dela planteamendu hipotetiko bat, eta ez hain zuzen planteamendu nolabait doktrinario eta itxi bat, hipotesia planteatu behar ditugu. Batez ere, hipotesi horiek lan hipotesi gisa. Zer da lan hipotesi bat? Bueno, hemen daukazue apurbet azalduta, egoera edo gertakari edo arazo bati buruzko ikerketan eta esplorazio jardunean, ekintzak gidatzen dituen ideia susmoa irudipena. Beste modu batera esan da, ideal utopiko hori izan litekena. Egiaztatu behar den azalpena eta konponbidea da. Egiaztatu. Eta egiaztatzen ez badugu esperimentu batean bezala, atzera egin eta beste bat asmatu. Gauzatu behar den proiektua, danak dira. Nik garrantzia handia ematen diot horri, sedeari. Ideal utopikoak ezin dira pentsatu ez printzipio eta ez dogma gisa. Pentsatu behar dira beti sede moduan. Eta sedea beti dago aurrean eta beti dago egiten dugunaren ostean. Beti da efektua eta ez da abia puntua. Horregatik, efektuetan, pragmatismoak hori esaten digu, efektuetan begiratu behar dugu, benetan egiaztatzen ari garen, gauzatzen ari garen, egikaritzen ari garen ideal utopiko hori. Bueno, adibide bat, hipotesi komunista. Badiuk, hola planteatzen du komunismoa. Komunismo hipotesi bat da. Justizia hipotesi bat izan daiteken moduan. Edo berdintasuna hipotesi bat izan daiteken moduan. Hipotesia hasieran izango da oso zabala eta oso nolabait zehaztu gabea, esan dudan moduan, baina gero lan hipotesi bihurtuko dugu gure jardunetan. Hemen daukazue adibidez, bueno, berak zelan azaltzen duen hipotesi komunista,
Eta zer den hipotesi bat, ez? Hipotesi bat, ez da adimenaren suposizio fantasiatzu bat, ez da irudimenaren asmazio sinezgarri edo sinestezin bat, ez da hori. Esperimentu gisa ulertu behar dugu. Pensamenduaren eskema orokor gisa. Esperientzia konkretuak sortu ditzakeena, esperientzia konkretuak hori azpimarratu dut. Eta horrela, ezarian gorpuztu eta egiaztatu aldena, hipotesiak egiaztatu behar dira. Hipotesi komunistak, ideiak, alegia, ideia komunistak ematen digun eskema baten posibilitate eta experimentazioa eskaintzen dizkigu. Posibilitatea eta experimentazioa. Hitz horiek ez dira askotan entzuten, posibilitate, experimentazioa politikan, baina baduko lan defendatzen du. Zehazten du, hipotesi komunista hori zertan den. Zehazten du, zehaztu behar delako. Ekoizpen prozesuaren desprivatizazioa adibidez. Estatuaren desagerrapena eta lana, bere polimorfismoan, hau da lan banaketa, gainditu beharko genuke, eta bar, eta bar. Eta esaten du, komunistek, oraingo egoeran irudikatu daitezken era politikoa zehaztu behar dituzte. Oraingo egoeran pentsatzeko modukoak diren politikak. Oraingo egoeran egin daitezkeenak. Urrengo urratzaren irudikapen sinezgarriak behar dira. Eta horiek lortu ezean, esaten du, edozein mugimendu irautzaile kalitzuan sartzen da. Ez du interbideik. Eta gehiago esaten du. Ez dugu egin behar, etorkizuneko paradisoaren margolan gartzu bat, erakargarria, pizgarria. Ez dugu hori egin behar. Hori zen, hain zuzen, Marxek asko kritikatu zuen, eta Engels, beti bikotea, kritikatu zuten sozialista utopikoen jarrera. Margolan eder hori, detaile guztiekin egin nahi izan zuten, baina ez zuten esaten nola joango zen, ara. Zuten bideari buruz gauza hundirik esaten, eta gainera beti abstrakzio, nolabait arraroetan ibiltzen ziren. Beraz, laburtuta, hipotesi pragmatikoaren bidea hau izango litzateke. Ideia utopiko horiek ditugu, edo ideia utopikoa besterik gabe, irudimenezko esangura gauzatzeko bideari ekin behar diogu, hori egin behar dugu lan hipotesi moduan, lan hipotesia berriro esaten dut, egiaztatu behar den zerbait da, susmo bat, ideia bat, gure ekintza, gure joarduna gidatuko duena, baina zuzen hori gauzatze aldera. Eta efektuak aztertu behar ditugu. Eta zein da azkenean balio neurgailua, ebaluazio edo azterketa hori egiteko zer erabiliko dugun? Ideia utopikoa. Zein neurritan, zein aldetan, zein modutan gauzatu den edo ez den gauzatu. Gauzatzen ez bada, berehala ikusten dugu ekintza horiek ez daukatela gutxienez zentzu utopiko eraldatzaile hori. Eta, hortan eztabaidak izango ditugu beti. Eta hortan eztabaida nolabait ideologiko, diskursibo, estrategikoa izango dugu beti egongo da zabalik. Zein neurritan gauzatu den edo ez den gauzatu. Nik uste dut, gizarte mugimenduetan, aldaketa sozialean, eta olako jardunetan ibiltzen den orok duela, batez ere urteetan ibili baldin bada, baduela, zenbat jakiteko betetzen ari den, zentzu hori betetzen ari den edo ez. Zango nuke hori jakintza praktiko hori zena, deitu aldiogu, badugula. Eta hori hain zuzen, pragmatismo iraultzaileari holan deituko dioke, dagokion jakintza baino ez da. Pragmatismoari buruz, lau kontu. Lehen esan dudan moduan, eskumari edo nahi baldin baduzue aldaketarik nahi, aldaketa sakonik eta ez dakiz zer nahi ez duenari oparitutako hitzak da konzeptua da. Eta opari hori nolabait kendu behar diegu. Boterearen pragmatismoa da hori, pragmatismo errealista edo dogmatikoa. Azkenean, pragmatismo horrek bakarrik esaten du gauza bat, eta errealismoa edo errealismotik hitz egin behar dugu, hau da daukagun errealitatea eta ezin da besterik egin. Beraz, ez da aldaketarako proposamena kontrakoa, ezin da ezer egin. Ezin da ezer egin, berdin fatalismoa, lehen ikusi duguna. Eta badago beste pragmatismo bat, adibidez nik hartu dut hau
Isabel Stengers filosofoaren lanetik, behak esaten du, horren ikusiko du, pragmatismo nolabait espekulatzaile bat behar dugula, espekulatibo bat behar dugula, eta kontuan hartu behar dugu beti egoera jakin batean egin daitekeena urrengo urratz hori, badiuren hitzetan, ez dela hildo bakar bat, ez da aukera bakar bat, beti egoten dira aukera asko. Errealitate itxi batean ere aukera asko egongo dira eta pragmatismo espekulatiboaren lehenengo lana da aukera horiek zabaltzea, mai gainean jartzea, erakustea eta jendeari horiek ere posiblea direla erakustea. Hau da, posible batzuk daude, ez posible bakar bat. Referentziazko artikulu bat adibidez da hori, posible horiek gainera insistenteak dira. Behin da berriro agertuko zaizkigu, eta behin eta berriro pragmatismo dogmatiko eta nolabait botere pragmatismoa deitu dudanak, posible horien insistentzia izilaraziko du, behin eta berriro. Eta posible bakarra dagoela erakutsiko digu behin eta berriro. Bueno, Isabel Stengers eta Didier Bebaitz horiek hartu dute ideia nolabait William Jamesen lanetik. William James izan zen pragmatismo amerikarren eskola horretan edo izan zen bitxiena, nire ustez. Lehen Albak aipatu du blogek egin zuen oso irakurketa txarra Jamesen lanai buruz, baina bueno, Stengersek hartzen du beste zerbait, eta hartzen duena da azken finean James oso antideterminista eta oso antifatalista zela, eta beti hitz egiten zuen materialismo pluriverso batetik, hau da, ez daukagu universo bakar bat, eta edozein egoera materialean aukera asko izango ditugu beti, egongo dira beti. Bueno, lau ideia honetaz, Jamesek bota zuen esaldi famatuena, seguruenera hor erdian daukazuena da, lehendabiziko ekintza askea, askatasunean sinestea da. Azke naiz zela sinesten dudanetik, hasiko naiz azke izaten. Baina hori ez da nahikoa. Hori adibidez gaur egun Jamesen lanetik egiten diren beste irakurketa merke batzuk, adibidez psikologia positiboarenak, eta horiek esaten digute horrekin nahikoa da. Sinesten baduzu libre zarela, libre zara. Ez da nahikoa. Horrek egiaztapena eta gauzapena behar du. Eta horrezegatik pragmatista izateko benetan, ez da sinetsi behar. Sinesten duzuna gauzatu behar duzu. Sinesten duzuna gauzatzen baduzu, sinesten duzuna lan hipotesi moduan erabiltzen ari zara. Hau da, planteatu duzun, zure jardunaren bitartez lortuko duzun, egiaztatu nahi duzun hori lortuko duzu. Adibide bat, beste adibide bat. Iazko Irungo alardea. Galdetu zioten Urkulluri zer egingo zuen, eta berak erantzun zuen. Ikusiko duzu non egongo naizen. Egon behar dudan lekuan egongo naiz. Manuel Ezertuak Arartekoak esan zuen, oso garrantzitsua da ordezkari politikoek esplizituki aitortzea zenolako ekarpena egiten duten urtero Irungo kaleetan berdintasunezko alardea antolatu eta ospatzen duten gizon emakumeek. Hau da, hori erreibindikatu behar dute politikoek. Bueno, Urkullu esan joan Irunera, jakina. Zen agertu. Eta gainera gero esan zuen. Bueno, hori konpontzeaz dago politikoen esku. Hori hango, Irungo, jendeek konpondu behar dute. Haiek hitz egin behar dute. Eta esaldia zelan zen, elkarrizketa zintzo baten bidez konpondu behar dute hau dana. Eta nire galdea da, zein da hemen pragmatikoa? Zein da benetan lan hipotesia egiaztatzen eta gauzatzen ari den eragilea? Nik erantzuna, adibidea horretarako hartu dut. Erantzuna da, alardea egiten dutenak. Alardea egiten dutena dira pragmatikoak, eta Urkullu idealista utopiko utz eta inozo bat, baino ez. Hango jende konponduko dute. Azkenean, hemen ikusten da oso ondo, lehen aipatu dudan diferentzia. Pragmatismo dogmatiko bat, bere burua,
dogma gisa hartzen duena eta esaten duena, bakarrik ikusi eta aztertu behar ditugu zer lortuko dugun honen bitartez. Instrumentalismoa da hori, pragmatismoa baino. Eta ordun, lortzen dugunaren balioaren arabera, aurre ikusi aldudan efektuaren arabera, egingo dut edo ez dut egingo. Hori pragmatismoa dogma gisa hartzea da. Eta azkenean esaten ari dena da pragmatismo dogmatiko horrek esaten duena. Ezin da ezer egin. Etxipena, fatalismoa. Konponduko da, denbora behar dugu, ezin da ezer egin. Ez egin ezer, zertarako, ez naiz joango. Eta beste aldetik kontrakoa daukagu. Daukagu benetako pragmatismoan ere ustez, eta kasu honetan nik esango nuke pragmatismo iraultzaile argi bat. Bai, egin daiteke. Eta guk lan hipotesi bat daukagu. Eta lan hipotesia da justizia, hipotesia da justizia, eta lan hipotesia da gure herrian, eta berdintasuna, eta gure lan hipotesia da gure herrian, jaietan, emakume eta gizonak, edo edonor, edo zertan, eta modu aktibo batean, kasu honetan ekitaldirik nagusinean, edo parte hartzeko eskubidea duela, eta gainera egingo dugu. Egingo dugu. Egiaztatuko dugu hori posiblea dela, eta gainera egia dela. Egiaztatzen baldin badugu, eta hau ja hitz joko bat da euskeraz, egiaztatzen baldin badugu zerbait, ideal bat, egiaztatzen dugu, hau da, egia bihurtzen dugu. Eta horrezegatik esan aldugu, egiak direla, Jamesek esango zuen hori, egiak direla, egiaztatzen ditugun idealak. Hori da egia. Bestea ez da egia. Bestea gezurra da. Bueno, labur, hitz egin dut pragmatismoari buruz eta hitz egin dut oro har, baina pragmatismo iraultzailea zerbait bereziagoa da. Hemen ja sartu behar dugu iraultzaren ideia, baina kasu honetan ere iraultzaren ideiari buelta bat edo beste eman behar diogu, eta nik hemen proposatu dudana pragmatismoaren ikuspegitik da, pentsatu behar dugula iraultza ez bakarrik, ez dut esan nahi hori ez denik, ez bakarrik bapateko hori ere zalantzan jarri behar dugu, baina ez bakarrik gertaera handi baten modura, goitik bera egoera bat aldatu edo sistema orden bat aldatuko duena, pentsatu behar dugu orden horren gako nagusiak aldatzen baldin baditugu gure eguneroko, adibidez, jardunetan, jardun horiek ere iraultzailea dira. Eta jardun horiek iraultzailea dira, iraultzaren nolabait ideal hori betetzen eta gauzatzen eta egikaritzen dugulako. Beraz, pragmatismo iraultzailea ez da iraultza prestatzea bakarrik, lehengo modura, pentsatuko genuke modura. Iraultza gauzatzea da. Ez denetan, ez osorik, ez alde eta zea guztietako, baina bai, bere gako nagusi horretan, gure jardun hurbilean izan daiteken horretan. Baina hori, asmatuta zegoen, hori nik pragmatismo iraultzaile erabili dut hemen, ematen duk, horrezagatik erabiltzen dut, osimoron baten antza duelako, ez? Pragmatismo eta iraultza, kontrakoa dira. Ba ez, batu behar ditugu eta batuta zeuden praxi iraultzailearen kontzeptuan, aspalditik, baina nik uste dut neurri batean ahaztu dela, edo, nahaztu dela, berdin zait. Zerangoaz denboraz, parkatu, Lorea? Bale, praxiari buruz, oso azkar. Lehenengo oso esaldi famatua denez ere ekarri dut, baina, Marxek esan zuen filosofoek mundua era desberdinetara interpretatu besterik ez dute egin, eta kontua mundua aldatzea da. Odanok ezagutzen dugu esaldi hau. Marxek ez zuen esan nahi mundua interpretatu behar ez dugunik, orain arte, edo, ordura arte hori baino ez zutela egin filosofoek, eta zerbait gehiago egin behar zala. Zer egin behar zen aldatu. Hau da, interpretazio baten arabera ikusten baldin baduzu mundua ezinezkoa dela, hau ezin da jasan, hau ez da bideragarria, hau ezin dugu gehiago, aguantatu, hau bidegabea da, hori interpretazio hori egiten baldin baduzu ez geratu hortan. Hasi hori gauzatzen, hasi hori egikaritzen, eta ez pentsatu hori gainera gauzatuko duzula hemendiko 20 urtera, edo ez, zure urrengo urratz horretan, badiuk esaten duen moduan, zure urrengo urratz horretan nola materializatuko duzun zure interpretazio hori. Hori da gakoa. Marxek bereizi zituen, lehenengo
Marxen lanean praxiaren kontzeptua oso zabala da, lotuta dago erabat gizaki edo persona edo humanitatearen esentzia jotzen zuenarekin, lan sortzailea, hau da, gure mundua, gure realitatea, gure ingurua aldatu beharra daukagu, hori da gure nolabait, gure natura esango zuen berak, eta harremanetan sartzen gara, abestian bezala, harremanetan sartzen gara gure inguruarekin, gure natura inguru horrekin, eta aldatuz, bizi beharra atera behar dugu. Hori Marxen ideia nagusia ibilbide horretan. Hori gainera jendearekin egiten dugu. Nahi eta nahi ez, soziala gara, zentzu guztietan. Beraz, taldean, elkarlanean, azten gara mundu aldatzen, azten gara geure buru aldatzen, eta hortatik nolabait garatuko dugu garena edo izan gaitezkeena. Gertatzen dena da askotan, tartean, harreman horiek antolatzen direla, ez bakoitzak bere garapen hori nolabait lor dezan, baizik eta garapen horretatik, hau da, bakoitzak duen mundua aldatzeko eta bere buru aldatzeko duen gaitasun eta jardun horretatik, nolabait, egin alduena, pribatizatzeko interferentzia bat egoten da. Horri, hain zuzen, deitu zion alienazioa. Alienatuta gaude gure lanaren produktua, gure lanaren produktua izan beharko zuen gure buruaren garapena, gure duintasuna hitz batean, esplotatu egin dutelako. Lapurtu egin digute, baitu egin digute, eta hori dena etekin bat ateratzeko. Bueno, hemen daukazue, beraz, Marxen lanean praxia txarra izan daiteke. Izan daiteke praxi alienatzaile bat. Eta praxia eta hori da berak inguruan ikusten duena. Eta lortu behar da, praxi askatzailea edo askea, lortu behar dugu. Eta horretarako bidea iraultza da. Praxi aske hori lortuko dugu, praxi alienatzaileari, kontal jartzen baldin badiogu, praxi iraultzaile bat. Beraz, bidea nolabait praxi iraultzailearena da. Nola egiten da hori, edo zer izan daiteke hori. Bueno, hemen daukazu oso laburtuta, eta orain hasiko naiz nire lehengoa errepikatzen. Praxi iraultzailea, azkenean praxi askatzaile esaten dugunean, edo aske esaten dugunean, kontuan hartu hori dela, nork bere burua eta bere ingurua aldatzea besteekin batera elkarlanean, hau da, bizi beharra, baina libre. Eta lan horren bitartez, ez bakarrik nire burua garatu, bestearen duintasuna ere garatuko dut. Hori da, Marxen nolabait utopia. Bueno, berak jarri zion izena, dakizuenez, komunismoa. Lan hipotesi gisa ulertu aldugu praxi iraultzailea. Lortuko dugu komunismo hori, hau da, lortuko dugu gizarte bat nun, bakoitzak egingo duen lan hori, izango da bere burua sortzeko eta bere duintasuna objektibatzeko, materializatzeko lan bat, eta honela ere besteen duintasuna materializatuko duen, eta hori lortzeko gure lan hipotesia da praxi iraultzailea bera. Nola egin behar dugu hori? Hor daukazuen Marxen nolabait aukera. Lehenengoa, sufrimendua saldu behar da. Pasioi hitz egin behar zaie. Minai, baina minari eta desioari ere bai. Hitz egin behar zaie. Baina ez gara horretan geratu behar. Ze pasio horiek, normalean pasio alienatuak izango dira. Errealitatearen ulermen kritikoa behar dugu. Ulertu behar dugu zergatik gaude, adibidez, zergatik gauden esplotaturik, zapaldurik, bazterturik, zergatik, hor agertzen da moduan, botere erakunde eta harreman sozial horiek alienatu gaituzte. Hori ulertu behar dugu. Beraz, ulertu behar dugu zein den oinaze eta mina eta desio eta naia eta hoien, hau da, pasioen, azken finean, pasioen nolabait egituraketa soziala, zein den jatorri sozial hori. Ulermen kritiko hori beharrezkoa da. Eta ulermen kritiko hori azkenean da, egoeran dauden indarrak
eta dauden egiturak eta zein diren ulertzea. Eta harremanak, egiturak eta esaten dudanean, da nola antolatu diren harreman sozialak momentu batean, egoera jakin batean, eta bar. Eta hori ulertzen ez badugu, ulermen kritiko barik, ezin izango dugu benetan, errealitate horretan ezer efektiborik egin. Askotan ulermen kritikoa oso nekagarria da. Lan asko egin behar da. Igual irakurri behar da asko. Nik ez dut esaten bakarrik ulermen kritiko nolabait arrazional bat edo teoriko bat lortu behar dugunik. Ulermena, badakizue, ulertu aldugu, ulermenitza, ulertu aldugu, batetik, modu teoriko batean, ulertu dut ondo zein den kausa edo zein izan daiteken honen baldintza eta ulertzen dut zergatik gertatzen da hau edo gai naiz teorikoki hau azaltzeko, edo ulertu aldugu beste modu batera, eta beste modu hori da, ulertzen dut ondo, usaindu egiten dut, ikutu egiten dut, ikusten dut. Eta azkenean horri deitzen diogu ezaguera edo zena, baina hortan sentimenduak eta emozioak zertzen dira eta hori ere oso importantea da. Lehen aipatu dut, lehen esan dut. Gehienetan eskortasunetik abiatzen gara eta eskortasuna benetan gehienetan emozionala da. Ezin dugu hau gehiago jasan. Orain zenbat, modan jarri zan hori aserre indignatu edo zelan esaten zuten. Horretan geratuko bagina dena den oso bide txikia eta laburra egin dugu eta ez gara mugitu kasi aserralditik, ez? Horrexegatik ulermen kritiko honetan ikusi behar ditugu alde biak. Alde nahi baldin baduzu emozional hori, eta beste alde neurri batean teorikoagoa edo nahi duzuen moduan deitu. Eta hori dena egin behar da Marxen jarrera honetan, egin behar da helmuga utopikorik eskaini gabe. Marxek ez zuen hitz egin apenas gizarte komunistari buruz. Nola izango zen hori? Zer gertatuko zen? Zuen apenas gauza hundirik esan, Eta gainera ez duen nahi. Ez duen nahi. Utopien kontra zegoen. Utopia hoien kontra zegoen. Eta utopia hoiek, gainera, beraentzat idealismo hutsa ziren. Ez zioten jendeari azaltzen zergatik ari zen sufritzen benetan. Ez zioten esaten zein zen sufrimendu horren benetako jatorria. Eta hori azaldu barik, ez badakigu zein den benetan horren atzean dagoen gakoa, nola aldatuko dugu egoera? Ezin izango dugu. Saiatuko gara beti gauzak aldatzen, edo zerotik, edo ez gauden tokitik, eta bar. Terry Eagletonek kontatzen du, oso txiste hona da, txiste edo, kontatzen du, berak esaten du irlandar prototipiko batek esango lukeela, ez? Galdetzen baldin badiozu irlandar bati, hemendik geltokira joateko bidea zein da? Eta erantzun tipiko bat omen da, geltokira joateko hobeto beste leku batetik hasi. Terry Eagletonek esaten du, hori zen sozialista utopikoen ideia, ez? Hemendik hasi ezkero, ez dugu lortuko, baina beste toki batetik hasiko bagina, nik imaginatzen dut, adibidez, ez dakit, utopia bat jarri, Euskal Estatu Independente bat izan daiteke utopia bat. Daukagun egoeratik hastea oso bide txarra. Hobeto beste egoera batetik hasiko bagina. Jakina, beti, gauza guztiekin, ez da? Baina aukeratu aldugu benetan nondik hasiko garen? Ezin. Eta ezin baldin badugu aukeratu nondik hasiko garen zer egin behar dugu. Ondo ezagutu non gauden. Oso ondo ezagutu non gauden. Eta oraingo egoera honetan urrengo urratsa zein izan daitekeen. Ez hemendik ez dakiz zenbat kilometrotara daukagun urrats hori nola egingo dugun. Ze batek daki zelan egingo dugun hori, bidean galtzen baldin bagara behin eta berriro. Eta gainera igual ez dugu guk egin behar bide hori. Igual beste batek egin behar du bide hori. Bi arretzi jaioko den batek. Esango diogu zein den bidea. Edo berak egin beharko du berea. Guk egin behar dugu gurea orain, momentu honetan. Eta urratz horretan jakin behar dugu, metaforaekin jarraitzeko, betetzen ari garen bidea edo ez. Ez helmugara heldu garena, eta holan helduko garen. Ez, bidea betetzen ari gara edo ez. Eta bidea kentzen baldin badugu, metafora aztu,
Besterik gabe, jakin behar dugu, egiten ari garen horren bitartez, gure ideal utopiko horren zentzua gauzatzen dugun edo ez. Gauzatzen dugun, lehen esan dudan moduan, zati batean, parte batean, alderdi batean, neurri batean. Claro, neurri osoan eta oso osorik gauzatu nahi baldin baduzu zure ideal hori, seguruenera beste toki batetik hasi beharko duzu bidea. Baina zaila zaitez orduan beste toki horretara joaten. Bueno, hori zen gutxi gora bera Marxek esaten zuena, eta nik ere bat egiten dut horrekin. Bueno, uste dute bukatu behar dugula, beraz aurrera ingo dut, ikusten duzuen materia sozialei buruz hitz egin nahi nuen, jakintzaren auzia ere aipatu nahi nuen, baina irudimen imanenteari buruz hitz egin nahi nuen, eta hitz egin nahi nuen utopiak, bueno, hau oso interesgarria da Jamesonen beste aipu bat, eta gustatzen zai batez ere azpimarratu dudana. Bera, utopologiari buruz ari da hitz egiten, eta zertarako balio duen, edo nik galdetu da moduan zertarako balio behar duten zea utopiek, eta esaten du, bueno, zentzu horretan utopologiak edo berpiztuko ditu gogoan aspaldi lokartu diren alderdi batzuk. Erabili gabe atrofiatu diren irudimen politiko, historiko eta sozialaren organoak. Atrofiatuta ditugu, egia da. Aspalditik landu ez ditugun praxiaren giharrak. Baina praxiak, Jameson marxistaren aldetik, nik adirazi nahi izan dudan modutik jotzen du. Egiteko ohiturarik gabe, ez da sublimatuta ere, ahaztu ditugun keinu iraultzaileak. Bueno, horiek guztiak berpiztu eta nolabait zerrebatu behar dira azkenean praxian bertan. Baina zoritzarrez praxi komunista, hau da Marxen praxi hori, edo praxi iraultzailea, trebatzeko oso leku gutxi daukagu. Oso leku gutxi. Oso kiroldegi gutxi dago kirol horretarako. Badaude. Eta hemen ere, jardunaldi honetan ikusiko dira batzuk badaude. Eta horrezegatik mimatu behar dira. Baina ez dira asko. Eta bukatzeko, olako hitzaldi batean txizek ezin dugu ahaztu, eta aipu bat ekarri behar da beti, nik ekarri dut bat. Hau da, ez dugu batzen horren liburua, bai, Troskiren aurkezpen edo txitxekek idatzi zuen liburu bat, Troskiri buruz, Troski aurkezten ez. Eta esaten du Troskiki amets bat izan zuela, eta amets horretan Lenin agertzen zitzaiola, Lenin hilda dago, baina Lenin horrek ez daki, ametzeko Lenin horrek ez daki hildela. Eta hor, elkarrizketa bat daukat, eta bar. Eta txitxekek esaten du, hilda dagoela ez dakien Lenin horrek irudikatzen du ez dugula proiektu utopikoi uko egiteko gogorik. Ez dugu gogorik, behar ditugu. Ez ditugula gure egoeraren mugak onartu nahi. Hau ezin da, Hasan, hau ez da, bidezkoa. Egoeraren mugak ez ditugu onartu nahi. Ez dugu bat egin nahi, hasieran azaldu dudan Fischerren errealismo kapitalista horrekin. Lenin hilkorra zen eta okerrak egin zituen denok bezala. Bada ordua beraz, hiltzen uzdiezaiogun eta gure arazoi modu pragmatiko batean, ez ideologikoan, eut diezaiegun. Txitzek ez da pragmatismoarekin lotzen askotan, ez dugu, baina hemen berako lan esaten du. Hala ere, Leninek bizirik dirau beste zentzu batean, bizi da badiuk emantzipazio unibertsalaren betiereko ideia deritzona gorpuzten duen neurrian. Ideia hori gorpuzten duen neurrian, Lenin simbolo moduan bizirik dirau. Alegia, porrotek eta ondamendiek ezabatu ezin duten justiziaren aldeko borroka eternala gorpuzten duen neurrian. Goian daukazue pragmatismo horren deia, eta behan daukazue nolabait ideal utopikoen aldeko deia. Biak batuta, lehen aipatu dudan, eta nik defendatu nahi izan dudan, pragmatismo iraultzailearen ideia, edo beste modu batera, eta klasiko den ja Marxen lanetik hartuta, praxi iraultzailearen defensa. Hemen bukatzeko biak dituzu. Ondo uztarturik gainera. Eskarrik asko edu, eta, zuek ez preocupatuz eduren artikulua udazkeneko jakinen agertuko da. Orduan,
Bersio luzea, hori, negoziatuko dugu, praxia egingo dugu. Galderarik, iradokizunik, komentariorik. Bai, eskerrik asko edu, oso interesgarria, gina. Ondo ohartarazi diguzu utopismoak izan ditzakeen mugak, ahuldadeak, arriskuak eta bar. Baina nik galdetu nahi dizut, ia pragmatismoari ere ikusten dizkiozun. Horrelako mugak, ahuldadeak, arriskuak eta bar, ez? Ze igual eguneroko hizkeran askotan erabiltzen dugu pragmatismo hitza norabide honetan, ez? Tokatzen da pragmatikoak izatea. Eta horrekin esan nahi dugu, onartu behar ditugun baldintzak. Ez? Orduan, ezin dugu egin nahi dugun bezala, baizik eta ahal dugun bezala. Ez? Eta ulerkera honetan ere arrisku batzuk ikusi daitezke, ez? Nahiko egibistakoak. Orduan horren inguruko hausnarketatxoa ere eskatuko nizuke. Bai. Pragmatismoari ere ikusten dizkiozun ahuldadeak, arriskuak, dagoenaren erreprodukzioan jaustea, norabide horretan. Bai, bueno, kontzeptu hauek guztia daukate arrisku bera. Idealismo, pragmatismo, utopismo, nahi duzu, guztia daukate, ez? Eta bihurtzen dira erretorikan, bihurtzen dira arma, ez? Eta azkenean galtzen dugu biztatik zer esan nahi duten edo zertarako erabiltzen dugun hobeto esan. Eta nik esan dut, pragmatismoa eskuinari egin zaion opari bat da. Eta horresegatik erabiltzen den gehienetan, erabiltzen da esateko ezin dela ezer egin. Ezin dela ezer egin, edo besterik ezin dela egin. Ez dut azaldu ondo, azkar ibili naizelako, Isabel Stengersen lanean, berak berizten du, nolabait posible eta probable. Eta esaten du, badago nolabait pragmatismo bat, probable pragmatismo bat, eta azkenean horrek egiten duena beti izaten da, ja berez probatu dena, gertatu delako edo holan egiten delako, horri ematen dio nolabait posible izatearen tasun hori. Hau da, bakarrik egin daiteke probablea dena. Hau da, ja probatuta daukaguna. Frogatuta eta probatuta, gauza biak. Hau da, egin dugu, eta egin dugunez, badakigu holan egin aldela. Eta berak esaten du, ez posibleen pragmatismoa aldarrikatu behar du, eta posibleen pragmatismoa bilatzen da, nolabait, ideia batetik. Ideia da, egoera, edozein egoeratan aukera asko daudela. Edozein egoeratan aukera asko daudela. Zuk aukeratu, hor baduzu lan bat, aukeraketa. Beste bat, ze sede edo helburu bete nahi duzu. Zein da zure sedea, ez printzipioa. Sedea, lortu nahi duzuna, gauzatu nahi duzu, egin nahi duzuna, lortu nahi duzuna, zer da? Karo, sedea izan daiteke zure interes propio, edo izan daiteke interes kolektibo bat, edo izan daiteke, lehen esan dudan moduan, ideal utopiko bat. Sedea. Urrengoa, bete duzu? Demagun zure sedea dela, sede benetan, sede kolektibo, eraldatzaile, neurri baten iraultzailea nahi duzuna. Bete duzu, zelan jakingo duzu? Hor, eztabaida beti izango dugu irekita. Eta eztabaida hori da hain zuzen neurri handi batean, eztabaida ideologikoa eta politikoa eta estrategikoa eta bar. Erantzun argirik dago, ez, hau ez da psikologo esaltzen dituzten metodo horiek bezalakoa, kontrakoa da, lana eskatzen du. Eta lana, eta gainera eztabaida eta politika eskatzen du, eta antagonismoen nolabait kontra zera hori eskatzen du. Leninek adibidez idatzi zuenean zer egin, Lenin aipatu behar da ere, bai. Idatzi zuen nola lortu. Nik esan dut lehen, nola baino, etengabeko lana da, hori egiten ari garen ala ez jakitea. Ebaluazio bat, azkenean, oso modakoa dira, ez? Baina hori egiten da zenez, neurri handi batean. Bete dugu ez dugu bete. Jarri dudan adibide hori, alardeena. Nik uste dut, hortan ikusten da oso ondo, bete dutela, badakite. Lortu dutena izutena, ez, oraindik ez, jarraitu beharko dute.
Beste batzuk esango dute, hau ezan bidea, beste bide bat, eta eztabaida edukiko dute, seguruenera. Baina azkenean, hor parte hartzen duten guztiek sentitzen dute, bete dutela sedea, seguru nago. Eta azkenean, aukera, pragmatismoaren kaltea da, nik holan deitu dudan hori, pragmatismo dogmatikoa. Hau da, azkenean instrumentalismo utz bat. Pentsatzen duzunean ez ekintza zure sedea lortzeko, pentsatzen duzunean etekina zein den eta horren arabera egingo dute ez dute egingo. Etekinaren arabera. Pentsatu nola lortu nahi duzun hori eta orduan, eta nola esaten dudanean, esaten dut oso modu materialista, posibilista. Nola lortuko duzun nahi duzuna, baina ez aldatu nahi duzuna. Hori da pragmatismo dogmatikoari eta pragmatismo normalean, kalean erabiltzen den pragmatismo horri mein egitea. Oda, aldatuko du nire helburua, nire sedea, eta edo nire sedearen nolabait gauzapen txiki bat ez dut egingo, ezin dudalako egin osoa. Orduan, berriro jausten gara, nik hasieratik esan dudan moduan, kritikatu nahi dudan fatalismoa. Hau dana, azken finean, fatalismoaren kontrako kontrako nolabait aldarri bat baino ez da. A ver, Edo, ai ama. Ura. Bai. Zure hitzaldia entzunez, etorri zait gogora, azken aldi honetan ezagutu dudan, nik deituko diot, pragmatismo iraultzailearen adibiderik ederrenetako bat, lurralde askearen mugimendua. Eta horri buruz galdetu nahi nizun, nola pasaden udazkenean kaleratu zuten liburuzka bat 100 konpromisoekin, eta 100 konpromiso eskatzen edo proposatzen ziren, hori egunerokotasunean zuk zeuk hartzen duzun auto horietan gizartea aldatzeko, ez? Ez dakit ezagutzen duzun mugimendua, ez? Horren kontura nahi nizunik eskatu iritzia, ez? Bueno, gauza bi, ez mugimendua ez dut ezagutzen, baina lehenengoa, bizitzan pragmatismo iraultzailetik kanpoko gauza asko egin beharko ditugu, eta egingo ditugu. Nik ez dut defendatzen inundik inora, altzatzen garenetik eta ohera joatzen garen erate, iraultza egiten ibili behar garenik. Hori bat, nire jarrera da, respetatzen dut kontrako uste duna. Beste bat, eguneroko bizitzan denok bihurtual gara neurri horretan, esan nahi dut, militante zutzu edo santu, berdin zaite hitz. Baina, aldi berean, ulertu behar dugu, ritmo horretan ezin dala bizi. Esan nahi dut, eta oso errez jausten gara horretan. Nik defendatzen baldin badut pragmatismoa ez da eguneroko jardun guztietan helburu iraultzaileak sartzeko. Nik defendatzen dut, helburu iraultzaileak sartzen ditugunetan, izateko ideia argi bat gauzapen, egiaztapen, egikaritzeari buruz. Hau da, helburu iraultzaile horiek bete behar ditugu. Eguneroko jarduna da, 24 orduko jarduna da, nik ez dut hori uste. Politizatu behar da bizitzaren alde oro? Bai. Baina egin aldugu hori eta etengabe egin nolabait saltu ikaragarri bat beti egunero gauden egoeratik nahi ditugun sedeetara eta hori, nik ez dut hori defendatzen. Alde horretatik nahiko, ez dakit nola esan, nire jarrera da, esan nahi dut, pragmatiko iraultzaile izango naiz batzuetan eta beste batzuetan pragmatiko dogmatiko izango naiz, seguru. Eta nik uste dut, gainera hor batzuetan gertatzen zaigu gauza bat, eta da, azten dugula pragmatismo iraultzaile edo gutxienez eraldatzaile honen ezaugarri bat azpimarratu duan, eta da,
ekintza sortu behar dela dugun egoera horretatik, eta ez nahiko genuken beste puntu batetik. Gauden tokitik aritu behar du. Eta gauden toki horretatik, batzuetan gure ikusmena eta gure ulermena oso mugatua izaten da, eta behar dugu beste batzuen laguntza ulertzeko modu zabalago batean gertatzen ari dena, edo ulertzeko beste leku batzuetatik zer gertatzen den. Baina, karo, modu berean ulertu behar dugu, besteak ere, beste posizio eta beste abia puntu batean daudela, eta ezin zaiela eskatu, ez dakit, nik nire buruari eskatuko nioken moduan, edo gehiago. Ez dakit ulertu den esan nahi duena. Aprobetxatuz aurrean daukagula psikologo bat. Ez. Bueno, hemen igual zure aurrean bai, Niri hola iruditu zait. Psikologiatik hitz egiten diguzula. Nik aldera bat egin nahi dutxut. Ekologistek planteatzen dugun kolapsoa. Guk egiten dugun krisi ekologikoaren aurreko irudikapena da kolapsora goazela. Hori fatalista alda. Hori katastrofista alda. Ze gomendio emango diguz, ez izateko fatalista. Nolabait, hori pragmatiko jortzainak izateko, euskal ekologistek zer esan behar du. Bueno, nik hasieran kasi ez dut esan, baina kontrako adibide moduan nuen, katastrofismo hitza ez dakite jarri behar dugun, baina, bueno, kolapsoaren ideia eta hori dana, azken finean da, errealismo kapitalistari aurre egiteko erakutsi behar den ezintasuna. Hau ezin da izan. Holan ezin da jarraitu. Hau aldatu beharra dago. Hori da, hain zuzen, fatalismoari aurregin, ezin dugu ezer egin esaten denean, eta egin behar dugu. Azken aukera izan daiteke, baina egin behar dugu. Eta gaina hori urgente, premiazkoa da, zerbait egitea. Hori fatalismoa alde horretatik ez da. Beste kontu bada, batzuetan nazten dira fatalismo, determinismo eta nolabait baldintzak. Edo, nahi baldin baduzu modu zabalago batean esan da, egoeraren indarra. Eta historiaren indarra nolabait. Fatalismoa azkenean nik lotzen du beti ekintzarekin. Ezin da ezer egin, zertarako arduratu, zertarako kezkatu horrekin. Ezin dugu ezer egin. Determinismoa neurri batean fatalismoaren antzekoa da, hau da, guk kontrolatzen ez ditugun indar eta eragileek eragiten digute eta guk kontrolatzen ez ditugunez nola eragingo diogu guk geure bizitzari horiek duten boterea eta eskumena eta almena ez badaukagu. Baina neurri batean determinismoak ere esaten du, bueno, gauzak holan izango dira, baina horrek ez du esan nahi zuk ez duzu parte hartu behar ez duzunik. Lagundu behar duzu gauzak holan izan daitezen eta kontra egin alzaio. Determinismo horretan esateaterako, gaur egun denok, hemen gauden guztiok, lagundu diogu adibidez kolapso hori gerta dadin. Eta lagundu diogun neurrian badakigu ordun kontrako egin dezakegula. Laguntza hori ukatu aldiogula neurri batean edo bestean. Baina hori berrio esaten dut, hori erakutsi behar da eta irakatzi behar da eta jakin behar dugu eta terebatu behar gara ere horri aurre egiten. Garraioaren kontua adibidez. Argi eta garbi. Edo, bueno, zaborrarena hemen aipatu alda. Zaborrarena, ez dakit. Aldi berean ikusten dugu ezin dugula, hori dela nolabait indar guztiek horretara bultzatzen gaituzte, eta azkenean guk egin behar dugula. Txarrena da, ja psikologia aipatu duzula, txarrena da, neoliberalismoaren trikimailu psikologiko nagusiena dela beti erantzunkizunaren delegazioa. Eta erantzunkizun horren nolabait azken kate begia gugara eta orduan errua gurea da. Are gehiago, errua zurea da, Iñaki. Kolapso horren errua zurea da. Claro, hori esaten digute. Banakatzen dugu ardura, banakatzen dugu, hau da, banakatzen dugu erantzunkizuna eta gero azten dugu egiturak daudela, sistema bat dugula hortan,
Eta ez dala kontu, horrezagatik esan dut hasieran, oinazea, mina, desioa, ez dira egoera subjetiboak. Egoera objektibo baten bizipenak dira. Subjektibo alde horretatik. Baina langile baten mina, prekarizatutako gazte baten mina, ez da bere mina. Inundik inora. Hori gainera, lehen esan dut. Marxek azaldu zuen oso ondo. Eta kasu honetan ere bai. Fatalismo ez da determinismo, eta determinismo ez da urrengo urratza, ez da ulertzea zein egoeratan gauden, zein den gure ingoera, eta egoera horretan zer muga eta ze aukera edo almen ditugun. Egoera guztiek, egoera orain edo inguru sozial eta sozial guztiek egiten gaituzten neurrian mugatzen gaituzte, baina aldi berean ahalmenak ematen dizkigute. Mugak askotan nabaritzen ditugu eta bizitzen ditugu, mugak direlako eta orduan gure desion, gurarien eta gure sedeen mugak direlako eta talka egiten dugu haiekin, baina askotan ez gara konturatzen zein diren gure ahalmen, aukera, edo beste modu batera esan da gure baliabide zein diren. Horiek ahaztu egiten ditugu. Zakete erantzun dudan nahiko. Eta gauza bat, psikologoa ez, filosofoa eta soziologian doktorea. Osea, psikologiarekin, nondik. Bueno, hemen utziko dugu saioa, orain bazkaria eta 3, 10 gutxi, 5 gutxitan berriro hemen izango gara, zaintzaren inguruan.